Dakizuen bezala, Bizkaiko aurrekontuei buruzko eztabaida murgilduta gaude jadanik, eta dakizuen moduan joan den astean Bizkaiko Foru Aldundiak lehenengo kontaktu erronda egiten hasi zen Batzar Nagusietako talde politiko guztiekin. Ordutik hona, Aldundia ez da berriz ere gurekin harremanetan jarri, naiz eta guk prestutasun osoa hitz egiten jarraitzeko prest geundela adierazi genion. Lehenengo kontaktu horretan, EH Bilduk gure jarrera azaldu genion foru gobernuari. Aldundiaren aurrekontu proposamen honek ez die erantzuten gaur egun ditugun behar sozialei, ez da egungo egoera ekonomikoari ere. Aldaketa sakona beharrezkoa da. Orain arteko politiken norabidea aldatzea derrigorrezkoa da. Hala ere, Aldundiak politika berdinekin jarraitzeko asmoa agertu du. Hori da lehenengo elkarrizketa horretatik ateratzen dugun ondorio nagusiena. Foru gobernuak ez du norabidez aldatzeko borondaterik agertu eta egoera sozial eta ekonomikoak okerrera jarraitu egiten duen honetan, orain arteko politika berdinekin jarraitzeko asmoa du. Eta noski, politika berdinekin jarraitzeko EAJak badaki zein alderdirekin lehenetsi beharko lituzken bere akordioak. Dena den, aurrekontu proposamena norabidez aldatzea ezinbestekoa dela ikusita, EH Bildutik ez dizkiogu aukera horri ateak itxi nahi eta lehentasunezko 4 ardatzen inguruan hitz egiteko prest jarraitzen dugu. 4 ardatz horiek dira: politika sozialen indartzea, enplegu plan estrategiko baten beharra, politika fiskal justuagoa eta parte hartzea eta gardentasuna sustatzea. Unai Rementeria, Bizkaiko Foru Aldundiko bozeramailea denak, aurrekontuei buruzko bere balorazio horretan esan du EH Bildurekin oso txarto joan dela. Aldundiak sentsazio hori baldin badu, politika sozialak indartzea oso txarto iruditzen zaiolako izango da, enplegu plan estrategikoa egiteari oso txarto deritzolako, eta politika fiskal justuago baterantz eta gardentasun eta parte hartze neurriak hartzea ere oso txarto iruditzen zaiolako izango da. Hau da, nahiago duelako orain arte bezala jarraitu. Jose Luis Bilbao Aldun nagusiak ere berak aurrekontuen aurkezpenean aurreratu zuen 6 milioi eurotako partida bat baduela gordeta akordio posibletarako. Oso akatz larria dela deritzogu. Aurrekontu hauei 6 milioi euroko moldaketa txikiak bakarrik egitea akatz larriegia litzateke. Aldundiaren proposamena aurtengo aurrekontuen kalku hutsa da, eta egoerak okerrera egin duela ikusirik, neurri berberekin jarraitzea ezin dugu onartu. Nork sinistu dezake langabezi tasa izugarriekin, lan baldintza oraindik kaskarragoekin, pobrezia geroz eta handiagoarekin eta desberdintasun sozial geroz eta sakonagoekin neurri berberek egoerari buelta emateko balioko dutela? Agerikoa da ezetz. Aldaketa sakona behar da. Esaterako, gizarte politikak indartzeaz ari garenean, politika soziala benetako lehentasun bat bihurtzeaz ari gara. Aldundiak dio, betiko bezala, aurrekontuen ia erdia bideratzen duela gizarte politiketara, baina gezurretan ari da lotsagabe urtero bezala. Aldundiak aurrekontuaren 38% besterik ez du bideratzen gizarte politiketara. Aurrekontuaren ia erdia bideratuko balu, gutxienez 240 milioi gehiago bideratu beharko lituzke. 240 milioi gehiago zerbitzu publikoak indartzeko, egoitzen zerbitzua hobetzeko, laguntza sozialetarako, desberdintasun sozialak murrizteko, menpekotasuna duten pertsonak zaintzeko eta pobrezia tasa lasgarri hauei aurre egiteko. Olako inbertzioa seguruenik Olentzerori idatzitako eskutitza irudituko zaio agian Andoni Ortuzar EAJko presidenteari, baina ez dago oso urrun joan beharrik aurrekontuaren ia erdia gizarte politiketara bideratzea posible dela frogatzeko. Izan ere, Gipuzkoan EH Bilduk horrela proposatu baitu.
Enplegu politiken gabezia ere oso larria da. Aldundia diru laguntzak banatzera mugatzen da, aldi baterako enplegua sortzera, baina gainera oso maila apalean. Baina egiazko apustu estrategikorik gabe jarraitzen du oraindik orain. Ez da Bizkaiko eragile sozioekonomikoekin biltzeko gai, eta eskualdeak guztiz abandonatuta dauzka. Itxurak eritan dabil, eskualdetako plan estrategikoak saltzen, azken urtetako diru laguntza berdin-berdinak banatzen dabilenean besterik gabe. EAJaren politika fiskalaren emaitzak ere ez dira batere itxaropentsuak. Azken dirubilketaren datuak oso kezkagarriak dira Bizkairako, 100% besterik ez da hasi Bizkaian. Eta biltzen dena gainera oso modu injustuan biltzen da. Bizkaian oraindik gehien duenak gainontzekoek baino ekarpen txikiagoa egiten jarraitzen baitute. Eta azkenik, gogorarazi behar dugu, aurrekontuaren eren bat merkataritza foru sozietateetara bideratzen dela. Hau da, EAJak eraiki duen administrazio paralelo horretara. Ia 340 milioi bideratu nahi ditu aurten aldundiak, neurri handi batean sozietate horiek beroiek sortzen duten zor guzti hori ordaintzeko. Beraz, EH Bildutik beste behin azpimarratu nahi dugu aurrekontu proiektuaren norabide aldatzeko beharra. Egoerak okerrera jarraitzen duen bitartean, ezin dugu jarraitu neurri berdinekin. Bestelako aurrekontuak posible dira, baina horretarako ezinbestekoa da aldundiak orain arteko politika guzti horiek aldatzea. EH Bildutik berriz ere esaten dugu prest gaudela norabide aldaketa bati buruz hitz egiteko. EH Bildutik ez diogu atea itxiko aldaketaren aukerari. Eta prest gaude bestelako aurrekontu sozialago batzuei buruz hitz egiten jarraitzeko, bizkaitarren bizi baldintza guztiak hobetzeko eta aurrekontu sozialagoak osatze aldera. Eskerrik asko.